Gaur Orozkon egun bat txirrindulari batu ditugu, 6. Orozko kriteriuna ospatzeko. 3 saiotan aritu dira, alde batetik neskak, bai aktibo dauzen neskak eta bai txirrindulari hoiak. Gero txirrindulari hoien txanda izan da, eta azkenik gaur egun profesionalitan dabizen txirrindulariak ari dira. Ekitaldia aprobetxatu dugu, Jonathan Castroviejo eta Omar Fraileri merezitako omenaldia egiteko, eta beraien ibilbidea kontuan eukiteko eta jendea eman dezaien merezitako beroa. Etorri direzan txirrindularien artean, aipatuko genituzke, nesken saioan Uso Ostolaza, Espainiako txapelduna, Idoia Eraso, Josune Murillo, eta gizonen artean, txirrindulari horien artean, Iban Mayo, Turreko etapa garaia, David López, Espainiako Vuelta etapa garaia, Igor Astarloa munduko txapelduna izan dakoa, eta azkenik profiletan gaur egun dabizen artean, Omar Freile, Jonathan Castroviejo, omenondu ditugunak, Ineosen dabizenak. Aurtengo bereztasun handiena, beste pausu bat eman dugula antolakuntzan, eta nazioarteko partaidetza eukin dugula. Alde batetik nesken mailan, Olivia Baril, Movistar taldeko neskatua txirrindularia egon da, eta mutilen artean, Callum Johnston, Caja Ruralekoa, eta Michael Leonard, Ineos Grenadiers taldekoa.